Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan QR kodeen inguruko hitzaldi bat izango da, bale? Eta, betiko moduan, hitzaldian zehar edo zalantzaren bat sortzen bali maizezue, komentarioan atal daukazue, bertan zuen zalantzak idatzi eta zalantzoiek argitzen saiatuko naiz, bale? Ez dakit QR kodeak zer diren badakizuen, bale? Gaur eguneko modan daude, hauen erabilpenak, bale? Baina, barrakodeko sistema hori nolabait ordezkatzeko sistema berri bat sortu zuten, 1990 urtean, bale? Denso Webek sortu zuen, eta automazioko sektorerako nolabait garatu zen kode hau, bale? Eta kode hauek, bi koloreko karratu ez osatua dago, bale? Kolore txuria eta kolore beltza. Kode barreak bezala, baina kode barrak normalean marra vertikalak besterik gabe dira, eta kasu honetan, karratu txikigoak erabiliz, kode ezberdinak sortzen dira, bale? Nolabait, koloretako karratu hauek osatzen duten diseinu hori, informazioa nolabait gordetzen du, bale? Gaur egun, arlo ezberdintan ikus dezakegu, bale? Hemen diapositibo honetan agertzen diren adibideak, publizitatean, marketingean, hezkuntzan, laguntza medikoan, bale? Baina gaur egun toki askotan ikus dezakegu, adibidez tabernetan, taberna horrek daukan menua edo ikusi ahal izateko, kasu askotan, mailean edo menuan bertan, QR kode bat izaten dugu, eta QR hori nolabait, taberna hortako menura eramaten gaitu, bale? Normalean, interneteko webgune bat izan daiteke, adibidez, edo testua besterik gabe, horren informazioa emanez, bale? Pixkat, kasuaren arabera. Kasu guztiak ez bai dira berdinak. Eta, QR kode sistema hauek informazio desberdinak gorde dezakete, bale? Hemen bakarrik, adibide batzuk aipatuko ditugu, baina gauza informazio ezberdinak gorde dezakete. Ze informazio mota? URL-ak, edo estekak, edo webguneak, deitu nahi dezuten bezala. Telefono zenbakiak ere izan daitezke. Testu mezuak, hau da, testu bat, SMS batean bezala idazten den testu bat, hori ere egin daiteke, QR batean testu hori sartu, informazio hori gorde. Beste aukeretako bat, posta elektroniko bat, e-mail bat. Lehen testu mezuak aipatu baitugu, testu besterik gabe ere bidali daiteke. Harremanetarako datuak ere bai, hau da, telefono zenbakiak ere bidali daitezke, wifi zenbakiak ere bidali daitezke, wifi zenbakiak ez barkatu, wifi pasaitzak, hau da, zu wifi batera konektatzeko adibidez, zer eskatzen digute, wifiaren izena eta wifiaren pasaitza, Eta datu horiek QR kode baten barruan sartu daitezke, eta ondoren norbaitek QR kode hori bere telefonarekin eskanatzen duenean, telefonoak galdetuko daizu. Hemen wifi batera konektatzeko datuak dauzkat. Wifi ontara konektatuko naiz? Hemen ematen baldin badiozu, eta wifia hor inguruan detektatzen baldin badu, zuzenean wifi hortara konektatzeko aukera emango digu. Zuk eskanatzen duen pertsonak pasaitzik eta ezer sartu gabe. Informazio guzti hori QR horren barruan dagoelako. Hori beste adibideat izango ditzateke. Gaur egun, QR kodeak hainbat esparru ezberdinetan ikus dezakegu. Museotan ere nahiko erabiliak dira gaur egun, eta toki turistikoetan batez ere baita. Eta QR kodeak normalean toki turistikoetan adidez, nola bideratzen gautezte, edo ze informazio baten dute, normalean, bideoak, argazkiak, edo tokiaren informazioa emango digute, beraz, webgune batera bideratuko digute, informazio hori bertan ikusi ahal izateko.
Museoen kasuan, oso kasu antzeko bat izango da, bale? Adibidez, gare baten, museoetan audiogia oso tipiko izaten zen, gaur egun audiogia hori nolabait, zure telefonarekin QR kode bat eskanatu ezakezu, eta obra horren aurrean, audio bat atera daiteke, obra horren edo museoan ikusten zauden zati horren informazioa eskainiz, vale? Hori izan daiteke beste erabilpen bat, vale? Baina, bueno, zer dira QR kodeak? Hemen diapositiban dagoen irakurriko dizuet. QR kodeak, QR kode irakurgailu bat erabiliz, irakur daitezke. Gailu mugikor batean instala daitekeen aplikazioa da. QR kode irakurgailuak karratu beltz eta txurien eredua eskanatzen du eta kodean dagoen informazioa deskodefikatzen du, bale? Hemen azpikaldean ikusetak irudi txiki bat, bale? QR kode batekin, orduan QR kodeetan azken bi dimentsiotako irudi bada, eta irudi hori, lehen aipatu izan bezala, karratu txuri eta beltzez osatua dago, bale? Referentzia moduan ere hor hiru karratu izaten dira, iskinetan, eta beste guztian nolabait aldatu egiten da, bale? Eta, QR kodeak sortzeko aplikazioak badaude, bai telefonoan, edo webguneak ere badaude nolabait QR kodeak sortzeko, bale? Eta gero, telefonoetan daukazuten telefonoaren arabera, zeren kasu guztietan ez da berdina, segun eta ze telefono kazuten, eta bar, agian aplikazio bat badaukazute QR kodeak eskanatzeko, eta ez badaukazute, beti bezala, Play Storean deskargatu ezakezute QR kodeak irakurtzeko aplikazio bat, bale? Kasu askotan doainik dira, eta ez dago arazorik, bale? Batez ere, QR kodeak irakurtzeko, bale? QR kodeak sortzeko baldin bada, kasu askotan ordaintzekoak izaten dira, eta beste batzutan, ez, bale? Webgune askotan QRak sortzeko aukera ematen digutenak, QR kodeak sortu daitezke, baina aukera guztien artean batzuk doakoak izaten dira eta beste batzuk ordea ordaindu beharrezkoak izaten dira, bale? Marketinga eta publizitatean, bale? QR kodeak produktuak eta zerbitzuak sustatzeko erabil daitezke. Edo bezeroak eta erabiltzaileak gunetara edo aplikazio espezifikoetara bideratzeko, bale? Lehen pixkat aipatu diezadana, bale? Kasu askotan, hiria handitan adibidez, beti egoten da turismoko bulego bat, eta turismoko bulego horrek toki turistikoetan panel informatiboak jartzen dituzte, eta informazio guztia azkenean panel horietan sartzen ez denez, kasu askotan zer egiten dute QR kode baten bitartez, beraiben webgunearen informazioa bideratzen gaituzte, informazioa lortzeko, bale? Edo argazkiak ikusteko, edo mapak lortzeko, edo dozen informazio lortzeko, bale? QR baten bitartez, webgune batera bideratzen gaituzte, bale? Beraz, telefonoa erabiltzen dugunean QR kode hori eskanatzeko, segun eta ze informazio daukan QR kode horrek, bale? Telefonoak galdetu egingo dugu. Webgune batera bideratzen baldin gaituzte, telefonoak edo aplikazio horrek galdetuko dugu aizu. QR kode irakurrita gero, webgune ontara bideratuko dizut, bai edo ez, bale? Baimen ematen baldin baduzu, webgune hori kargatuko digu nabigatzailean, bale? Bestela, ez du zer egingo. QR kodea guzti hauekin kontu pixkat izan behar da, bale? Kasu honetan, marketing eta publizitateko arlo hau aipatu dut, baina ez dauka arlo honekin zer ikusi bakarrik, bale? QR kodeak ez badakizuten nork jarri dituen nik ez nituzke irikiko, bale? Ze azkenean, QR kodeak webgune batera bideratzen zaituzte, baina zuk webgune horretan dagoena ez dakizu zer dagoen bertan, bale? Eta virusak edo horrelako gauzak spywareak, malwareak sartzeko aukera bat izan daiteke, bale? Beraz, gauza ez da QR kodeak ez erabiltzea, baizik eta erabiltzen ditugu QR kode horiek nolabait konfidantzazkoak izan daitezela, bale? Hau da, museo baten bazaudete, museoko
plaketan egongo dira, eta nolabait nahiko logiko izango da ulertzea museoak jarri dituen, edo ez, bale, hemen arazoa da, konfiantza izatea QR kode horietan, erabiltzen informazio hori irakurtzen dugunean, nolabait konfiantzazkoa izan dadila, eta birusik eta ez sartzeko gure sistematan, bale? Besterik ez, hori pixkat gomendio bezala, bale? Bueno, hezkuntzan ere erabili daiteke, bale? QR kodeak sarbide emateko erabili daiteke, hezkuntza baliabideak, hala nola liburu elektronikoak, bideoak edo aurkezpenak, bale? Azkenean, hau oso gauza ikaragarria dela iruditu daiteke, baina nahiko sinplea da. Lehen aipatu den bezala, kasu gehienetan webgune batera bideratzen gaituzte, bale? Lehen ere hasieran aipatu dizuet QR kodeak ze informazio izan dezakete, webgune bat, wifi kode bat, SMS testu bat, testua besterik gabe, bale? Informazio ezberdina izan dezake, bale? Baina kasu gehienetan webgune bat izango da, bale? Baina hori, kasuaren arabera, bale? Eta kasu guztiak ez dira berdinak izango. Orduan, hezkuntzan ere, kasu askotan webgune batera bideratuko gaituzte, bale? Baina hori, hezkuntzako webgune bat izango da, eta bertan izango dira hezkuntzarako materialak, bale? Lehen aipatu dudan bezala, liburu elektronikoak, bideoak edo aurkezpenak adibidez, bale? Audioak ere igual izan daitezke, baina hori, beti bezala, kasuaren arabera, bale? Bale. Ze beste kasu daukagu, adibidez, laguntza medikoetarako, bale? QR kodeak sendagaiei, tratamenduei edo prozedura medikoi buruzko informazioa emateko erabili daitezke, bale? Azkenean pixka norberak tresna nola erabili daiteken ulertzen duenean, tresna horrei eman diezaken erabilpena desberdina izan daiteke, bale? Kasu honetan, laguntza medikorako, bale? Adibidez, hemen okerrez banago, Osakidetzak, osasun karpetako atal hori badauka, ez dakit ezagutzen duzuen, baina, Osakidetzak badauka atal bat, norberaren informazio klinikoa bertan ikusi alizateko, bale? Eta eskaintzen dituen aukeren artean, badago aukera bat, nolabait informe kliniko bat sortzeko, bidaiatu behar dugunean, informe hori nolabait eskuragarri izateko, bale? Informe hori sortzen denean, okerrez banago, ez baduk gaizki gogoratzen, QR kode bat sortzen du, bale? Beraz, zuk QR kode hori irudi bezala edo telefonen eramaten baldin baduzu, oporretan gaudela mediku batera joan behar baldin badukazu eta patologia konkreturen bat baldin badukazu eta abar, bale? Sortu duzun informe horretan informazio hori baldin badago, bertako medikuari QR kodea erakutsi, berak QR kode hori irakurri dezake, eta horren bitartez zure informe klinikoa iriki dezake, bale? Azkenan, zure informazioa hor egongo da, QR horretan sartuta, bale? Hori izan daiteke adibidez, laguntza medikoan erabiltzeko aukera bat, bale? Baina hori, gaur egun, geroz eta gauza gehiagotarako erabiltzen da, bertsio edo berriak ateratzen dituzte, ze hasiera batean eutze dena inbeste aukera QR kodearen erabilpenerako, baina denborarekin aukera ezberdinak ateratzen joan dira, bale? Eta, segura asko mendik urte batzutara ere, QR kodeari erabilpen gehiago emango zaio, informazio berria sartzeko aukera egon daitekelako, bale? Zerbitzu publikoetan ere ikus dezakegu, bale? Adibidez, hemen agertzen dut, QR kodeak zerbitzu publikoei buruzko informazio emateko erabil daitezke. Hala nola, tarifak, ordutegiak eta edo kokapenak. Adibidez, autobusen kasuan baldin bada, honen bitartez, bakizu autobusak normalean geltoki konkretu batzuk daukatela, bertan agertetezke geltoki horretan ze autobus gehatzen diren, ze linea, ze kasu batzutan batez ere hiritan, linea ezberdinak geltoki berdin baten gehatzen dira, bale? Eta hauetako QR kode baten bitartez, ikus dezakigu geltoki konkretu horretan, ze lineak geratzen diren, ze ordutegi
daukaten, hau da, ZAP dago autobus bat eta horrengoaren artean, vale? Astean zehar eta asteburutan zehar ordutegi daude, bueno, hau da, ordutegiak orokorrean, vale? Eta, adibidez ere, kasu askotan ikus dezakegu hurrengo autobusa non dagoen, hau da, bueno, normalean gauza hauek ere gaur egun panel bat izaten da eta bertan jartzen digu zenbat denbora behar duen hurrengo autobusa iristeko, vale? Bueno, hori ere, pantalla ez badabil izorratuta dagoelako edo zuzenean pantalla ez badago, kasu batzutan zerbitzuak QR kode baten bitartez informazio ikusteko aukera ematen digute, vale? Eta hau kasu honetan autobusen kasua aipatzen genuen, baina bueno, sistemen arabera, vale? Hemen badakizute hiri bakoitzak bere zerbitzu sistemak daukala eta bueno, batzuk horrelako gauzak garatzen dituzte, beste batzuk denbora gehiago berresten dute horrelako sistema garatzeko. Orduan, bueno, kasu askotan agian ez dago zerbitzu guzti hauek ez daude implementatuta, baina beste kasu askotan aukera eman daiteke. Vale? Baina hori zerbitzu publikoa direnen, autobusa, metroak, vale? Metro baten plana ikusi nahi baldin badugu, bueno, QR bat adibidez jarri dezakete eta metroaren linien planoa ikus dezakegu. Vale? Adibide gisa. Bueno, metro normalean ordutegien asuntoa ez hain besteko arazo izaten, baina adibidez jarri dezakete ordutegiak, ze linea batzuk ez dira ordu berdinean eta hasten eta bukatzen, vale? Orduan, bueno, ordutegiak zentzu horretan ere ikus ditzazkegu, vale? Pixka zerbitzu publikoaren arabera ere, bakoitzak bere ezaugarri ezberdina dauzka eta azkenen sistema hauek beharren arabera moldatu ditzazkegu guk nahi dugun informazioa erakusteko, bale? Eta, bueno, QR kode bat nola sortu dezakegu? Bueno, lehen gainetik ere aipatu dizuet, bale? Bi aukera esan dezakegu daudela, alde batetik webgune baten bitartez, ordenagailuan edo telefono batean, baina nabigatzaile bat erabilita, webgunea iriki eta webgune horretan egin dezakegu lan hau, bale? QR kodea sortu. Eta, gauza bera telefonoan, bale? Play Storera joan gaitezke eta bertan aplikazioa deskargatu, instalatu eta aplikazio horren bitartez QR kode hori sortu dezakegu, bale? Orduan, gauza da aukeratu beharko gendukela ze informazio mota gorde nahi dugun eta ondoren hemen jartzen duen bezala kodearen tamaina eta diseinua hautatu ditzakegu, bale? Kasu honetan, tamaina normalean, azkenen QR kode hori, lehen esan dizuan bezala, txuri eta beltz koloreko karratu ez osatua dago, baina sortzen duen nolabait diseinu hori handigoa edo txikiagoa izan daiteke. Orduan, tamainaren arabera hitz egiten dugunean, horren arabera esaten dugu. Sortzen dugun QR horren tamaina handiagoa edo txikiagoa den. Eta bestaletik, diseinua hautatu dezakegu, bueno, pixkat kolorea, kasu batzutan ere logotipo bat ere sartzen uzten digu, bueno, aukera ezberdina daude diseinu aldetik, bale? Baina lehen ere aipatu dizuet, kasu batzuetan aukera batzuk doainkoak izango dira, beste batzuk ordaindu egin beharko dira, bale? Garrantzitsua. QR kode bat sortzen duzunean, ziurtatu behar diguzun edukiak garrantzitsua edo egokia dela gure xede publikoarentzat. Bueno, hemen bakoitzak QR kodeak sortzen duenean, argiki behar du QR kodean sartzen den informazio hori garrantzitsua den edo egokia den jartzen den tokiarentzat. Hau da, museo batean ez dugu esteka bat jarri behar pornografia ikusteko. Ez luke zentzurik izango. Horrek ez du esan nahi ezin daitekela egin daiteke. Baina ez litzateke egokia izango museo baten horrelako gauzak jartzea, ezta? Bueno, QR kodeak sortzen direnean, kontuan ere izan behar da, ze eduki jartzen dugun QR kode horietan, eta QR kode hori non egon behar den, eta nork izango duen aukera ikusteko, edo erabiltzeko. Zentzuzko gauza bada hori esatea, baina, bueno, bazpare aipatzen dugu.
Oso da, bale? Garrantzitsua da kodaren tamaina eta diseinuak kontuan hartzea. Erraz irakurtzeko eta eskanatzeko, bale? Claro, hemen diseinua eta marketinga zerikusia handia izaten du normalean. Zergatik, bueno, diseinuaren arabera, kasu askotan QR kode hori oso txikia egiten da, espazio gutxi okupatzeko edo espazio gutxi daukagulako nolabait kode hori jartzeko, bale? Baina, pixka eta handiago jarrizkero, hobeto, bale? Ze kasu askotan QR kode hori nolabait irakurtzeko, geroz eta handiagoa, geroz eta erresago izaten da sistementzat QR kode hori nolabait behar bezala irakurtzeko, bale? Baina, bueno, azkenen lehen esan dizuet, diseinuaren kontua da. Kasu gehienetan, normalean, triptiko batean sartu beharra baldin badago, kodean irudi oso tamaina txikian izaten da, tamaina nolabait limitatzen duelako bertan sartu daiteken informazioa eta testu irudiak sartzen direnean, gero QR kodea sartzeko espazio librerik ez da egoten normalean, edo espazio oso txikia izaten da, beraz. Ondorioz, QR kodea txikia izan beharra dauka, bale? Baina hori, diseinuak sortzen duen pertsonen arabera, agian espazioa ematen dio beste kasutan ez, bale? Bueno, zalantzarik badin bagazue, oraingoz ez dezute zalantzarik idatzi, beraz jarraituko dut, bale? Bale, QR kodea hainbat gaiutan probatzea komeni da, bale? Ongi funtzionatzen duela ziurtatzeko, bale? Zentzuzko gauza da, QR kode hori sortzen dean, telefono ezberdinekin, sistema ezberdinekin probatzea gomendatzen da, QR kodea ondo sortua dagoela konprobatzeko, bale? Arazorik gero ez emateko. Eta, bueno, aplikazio ezberdinak daude QR kodeak sortzeko, bale? Hemen azkenean guk batzuk aipatzen dugu, baina honena horrexena Play Storeko aplikazioen denda horten sartzea daukazue eta bilatu QR-ko aplikazioak, bale? Kodioak sortzeko eta listo, bale? Hemen eskubi aldean ikusten duzuen irudi horretan, ikus detzakezue kasu honetan aplikazioa kodigo ezberdinak sortzen dituela, bale? Adibidez, bueno, goian dauden hiruak QR kodeak izan daitezke, bale? Baina ikusten duzue formato pixkat ezberdinak direla, gero bekaldean, betiko barrako daukagu eta gero beste barra eta QR kodea arteko barrakode batzuk, bale, pixka ezberdinak. Eta hain ezagunak igualagian ez direnak, bale? Nahiko erresak dira, bai aplikazio eta beste batzuk erabiltzeko, bale? Danak nahiko antzekoak izaten dira, koloretako kodeak sortzeko aukera ematen du, bale? Eta formatu ezberdinak sortzeko aukera ematen du kasu honetan, bale? Eta hemen ere ez du aipatzen, baina, bueno, lehen aipatu izan bezala, QR kodetan gordetzen informazio hori, informazio ezberdina zen daiteke, bale? Wi-Fi-ko konexio bat, testu mezu bat, testua besterik gabe, webgune bat, bale? Beraz, aukera hori egin behar izango dugu, bai sistema edo aplikazio honetan, eta bai beste aplikazio batzuetan, bale? Kasu honetan hau beste aplikazio bat izango litzateke, hau ere, erresa erabiltzeko, kode ezberdinak sortzeko aukera izango dugu, barra kodeak eskanatzeko aukera emango digu, bale? Eta kasu honetan iragarkirik gabe. Eta hemen irudian ikusten duzue, webguneak egiteko aukera ematen digu, testua gordetzeko aukera ematen digu, Wi-Fi-ko konexioa gordetzeko aukera ematen digu, e-mailak, kontaktoen informazioa, ebentuak edo ebentuen informazioa, ubikazio bat, bale? Eta, memorian, bale? Kopiar de portapapeles, memorian daukazuten informazioaren bat bertan ere gordetzea, bale? Bueno. Aukera asko haude, gaur egun, geroz eta gehiago ateratzen dituzte, eta gauza da, erabiltzen duzuen aplikazio edo webgunaren arabera, hauetako batzuk doakoak izan daitezke, beste batzuk ordaindu beharrekoak. Eta aplikazioa agian doainik da, baina honen funtzio batzuk doakoak izan daitezke eta beste batzuk ordaindu beharrekoak, bale?
eta sortzen den kodea, adibidez irudi hontan agertzen zen kodea, kasu honetan, kasu batzutan beltzez daukagu, baina gero telefonan irudi horretan kodea txuriz agertzen da, bale? Hori, kodearen kolorea ere, hauetako webgune edo aplikazio askotan aukeratu dezakegu, bale? Beste bat, bale, QRCodeMonkey, hau ez dago instalatu beharrik, bale? Kasu hau online izango litzateke, webgune moduan, bale? Eta kasu honetan ere, hori, eredu ezberdinak onartzen dituzte, eta kodaren ondo gisa irudiak gehitzeko aukera ematen du, bale? Lehen ikusi duzue QR kode baten, erdialdean hor irudi bat sartzen da zutela, bueno, kasu honetan logo bat edo, QR kodearen tamainen arabera, logo hori txikigoa handigoa izango da, bale? Baina hor QR kodearen erdialdean nolabait iruditxo bat sartu dezakegu enpresaren logoarekin adibidez, bale? Eta kasu honetan ere, hori ikus dezakezu, set color, hau da, kolore aukeratu dezakegu, diseinu aukeratuko hori formatu ezberdina aukeratuz, eta goikaldean agertzen den menuan, ikus dezakezue, ze informazio gorde behar den sortu behar dugun QR kode horretan, bale? Kasu honetan, webgune bat, bale? URL-a, bale? Eta bertan ikus dezakezu, URL, bertan sartuko nuke guk nolabait nahi dugun webgunea, eta QR kode hori sortzen dugunean, eskanetzen denean, bertan jartzen dugun webgun hortara bideratuko gaituzte. Bale? Bestea, text aukera, oda testua sortzeko, e-maila bialtzeko, telefono zenbakia, SMS testu bat bialtzeko, VCards izaten da kontaktu bat, bale? MCards hau ontsi bertan ez nago seguru zertan, location, ubikazio bat, bale? Facebookeko kontaktua, Twitterra, bale? Bueno, pixkat, erabiltzen dugu webgunea edo aplikazioen arabera, aukera hauek gehiago gutxiago izango dira, eta haueta batzuk doainik edo ordaindu beharreko izango dira, bale? Erabiltzen dugun sistemaren arabera. Zer izan behar dugu kontuan hartu beharrekoa? Erabiltzaile bat, helmuga jakin batera azkar eta zuzenean bidaltzeko modu badela, bale? Erabiltzeko eta sortzeko errazak dira, informazio asko oso toki txiki batean transmititzeko aukera ematen digutela, bale? Eta funtzio bera paperean eta formatu digitalean erabilia daitekela. Hau da, QR kode bat, irudi digital bat izan daiteke, baina paper batean ere inprimatu daitezke, bale? Adibidez, turismoko bulegoak edo museoak edo horrelako gauzak panfletotan edo triptikoetan egiten dutena hori da, bale? Alde batetik informazio eta zati bat bertan jartzen dute, eta beste informazio zati bat QR koden bitartez irakurri dezakezu eta ez daukate paperan inprimatu beharrik informazio guztia, bale? Pixkat kasuaren arabera, bale? Baina hauetako kode bat sortzeko kontuan izan behar duguna da, ze informazio gorde nahi dugun, bale? Horren arabera, QR kodea sortzu behar dugunean, aukeratu beharko dugu gure behar horietara moldatzen dena, gero informazio hori sartu, kasu honetan webgunea, baina wifi baldin bada, izan daiteke wifiaren izena eta honen pasaitza, bale? Pixkat kasuan arabera, horri dagokien informazioa sartuko dugu. Eta gero, diseinu aldetik aukeratu dezakegu ze koloretan, tamaina eta bar, bale? Eta guzti hori behin egin eta gero, QR kode hori sortzen da, irudi gisa izaten da, JPG bat edo PNG bat edo irudi formatu batean, bale? Eta gero irudi horrekin egin dezakegu edo zer gauza, bale? Adibidez, dokumentu batean sartu eta gero hori inprimitu jendeak paper horretan erabiltzeko, adibidez, jatetxe batean, bale? Edo beste aukera bat izan ditzateke, QR kode hori webgune batean sartzeko, edo WhatsApp bidez bialtzeko, edo danalako, bale? Edo e-mail batean firma elektroniko bezala, firma bezala jartzeko, aukera asko daude, bale? Bakoitzaren beharren arabera, moldatu behar izango dugu guk gure QR hori, bale? Bueno, mila esker gaurko itzalean gurekin egoteagatik. Ikusi dudanez, zalantzan dirik ez dezu izan, zalantzarik golean zu idatzi, eta badakizue, urtea bukatzen ari dela, eta hitzaldi gutxi gehatzen zaizkigula urtea bukatu arte, bale? Gehatzen zaizkigunak, hurrengo astean euskarazko aplikazioen inguruko hitzaldi bat izango da, eta abenduan
hitzaldi pare bat gehatzen zezkigu, nik Patrika Digitala aplikazioaren inguruan, eta Gabonetako abestien inguruko aplikazioena, bale? Bueno, zalantzarik ez baldin baukazute, gaurkoz hemen utziko gu, mila esker eta hurrengora arte. Agur!